Jaren Andrea, egunon. Egunon. Balorazio orokor bat eskatuko dizut hasteko eta behin. Bueno, ez da, izaten Urkullu lehendakaria sorpresa handik ematen ditun gizon ez da, eta gaur ere uste dut, hortik joandala goiza, ez? Nahiko diskursoa atemporala entzun dugu, esango nuke badala diskurso bat, 2012an edo 2021 baterako ia berdin balio zezakena, horrek suposatzen duen guztiarekin, ez? Azken finean oso ezoiko garai batean bizi gara, erronka kolosalak ditugu gainera ate joka eta batzuk horietako batzuk gainean. Ziurgabetasuna handiko garaia bizitzen ari dira herritarrak eta guzti horiek diskursotik kanpo geratu dira, ez? Langabezia, prekarietatea, gazte emantzipazioa aipatu bai, baino ez da jarri soluzio berririk, soluziorik egoera hoiei aurre egiteko, ez? Zerrendatu dira planak eta estrategiak, asko eta asko aurretik zetoztenak eta asko eta asko orain gauden lekura eraman gaituztenak. Eta zentzu horretan, orain arte helburu horiek eskaxak izan baldin badira eta pandemian segurazki hori era nabarmenean ikusi dugu, hemendik aurrera eta bizi dugun egoeran eta bizitzen ari gera momentu honetan eta ditugun erronkekin oso eskaxak geratzen dira, ez? Autokritikak ere hitz egin du lehendakariak, baina gero egia da, esan autokritika aipatu bai, baina gero bere diskursoa ez da etorri autokritika horrekin bat. Esaten zenean, autokritikaz harago, egin duen autokritikaz harago, eredu aldaketa baterako oinarrian nahiko zen dituzketela zuek entzun, diskurso berriago bat entzun nahiko zenuketela. Zentzu horretan, inbertsio atala izan ardatzetako bat, eta lehendakariak berrikuntza, jasangarritasuna, gizarte kohesio aipatu ditu, gizarte gaitaren gastu edo abez sozialerako gastua, inbertsioa ditu diezaiegun, 175ean kokatu du lehendakariak. Hor eredu horretan eroso zaudete zuek, erosoago, gertuago ikusten duzu Bilduren eredutik orain? Ikusi beharko dugu inbertsio handi horiek zertarako eta zertara bideratzen diren, ez? Eta zertan zehazten den Urkullu lehendakariak aipatu duen berrikuntza hori. Berak esan du, helburua ez dela lehenokora bueltatzea, baino ez du esan zein dan helburua, nora joan behar dugun. Eta guretzako, eta aipatu ditu berak ere ikaspenak, oso importantea da, ez? Bizi izan dugun guztiarekin, eta aurretik genituen ikaspena, aurreko krisiek utzitako irakaspenetik, irakaspen horietatik bestelako bide bat irekitzea, ez? Ez dugu horrelakorik ikusi, eta esaten dugun bezala, ikusi beharko dugu, ez? Aipatu dira hemen 175eko inbertsioak, ez? Gizarte politiketan, baino gizarte politikak ikusi ditugu pandemia honetan ere, ez? Gure babes sistemak, edozein babes sistema egia da tensionatuko litzakela horrelako estres egoera batean, baino gure babes sistemak ez du lehenengoen bitea ere aguantatu eta residentziak dira horren lekuko, ez? Beraz, uste dut, hitz egin beharko dugula berrikuntza hori ze terminotan eman behar den, hitz egin beharko dugula ikaspen guzti horiek nola itzultzen ditugu, eta hitz egin beharko dugula batetik diru horiek nondik aterako diten, zerak esan du remanente presupuestariotik detozela, eta horrek ere esan nahi du, Euskal Herria Bilduk leporatzen zionean lehendakariari aurreko fasean eta aurreko urtetan beharrezkoa zen alegina eta altz egin zitekeen alegina, baino alegin txikiago egiten naizela, hori egia zala, diru hori bazegoela, ez? Eta zentzu horretan ere ikusi beharko dugu orain, oso importantea da jakitea zertarako eta nola bideratuko dugun hori. Eta gainera, inbertsio sari garela ere, jakin behar da, nola ordainduko diren inbertsio horiek ere, ez? Zorraren bizkarri izango diren, ze hori inbertsio horiek orduan gure ondorengoek, gure seme-alabek ordaindu beharko dituzte, edo guk uste dugun bezala, erreforma fiskal baterako ere garaia iritsi ote den. Hirugarren ardatz nagusia autogobernua litzateke, Alberto Alonsorekin, Alderdi Sozialistaren kidearekin egon berri gara, eta ez du bere lehentasunen artean sartu behintzat estatus politiko berri baterako ahalegina egote Alderdi Sozialistak, gobernukide den Alderdi Sozialistak. Zentzu honetan ze gertatuko da autogobernu lantalde horrekin hortaz, jakinik lehendakaria behintzat akordio zabal eta sendoak nahi dituela. Akordio zabal eta sendoak legebiltzar honetan badira oinarri eta printzipioen inguruan, bada akordio zabal eta sendo bat, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta EH Bildu sinatutakoa,
atal handi batean ere Elkarrekin Podemosek ere sinatua, beraz akordio horiek egon badaude. Nik uste eta autogobernuaren inguruan kontua ez dela gaur Urkulluk egin digun bezala urtero literatura aldatzea. Kontua da fase resolutibo batean sartzea, jakitera nora goazen eta nola egingo dugun. Ze hemen Alderdi Sozialistako kideak esaten zuen presarik ez duela, gobernukidere badala aipatu dezuzuk, eta pasaden ostiralean aurkezten zigun liburu bat bestseller moduan, ez da, Jaurlaritzak, igadura isila uste dut izena duela, ez dakit Alderdi Sozialistako kideek irakurri duten liburu hori eta konpartitzen duten, baina han esaten zanazan, urtetan eta are gehiago pandemia honetan autogobernua jasaten dituen igadura horiek Euskal Herritarrengan izugarrizko eragina dutela eta izugarrizko kaltea egiten diotela. Beraz, presarik ez edukitzea, presak ere aipatu ditu beste baten batek, presak izatea ez dela ona, baina uste dut 40 urtetako itxoinaldiak ere merezi duela gutxinez ritmo pixka bat, ezta? Eta esango nuke hori, kontu hau fase resolutibo batean sartu behar dira, hitz egin behar dugula honi buruz, baina fase resolutibo batera joateko, eta ez honen inguruan beti atzera eta aurrera ibiltzeko, desde luego, inoren betorik onartu gabe.